23-24 ikasturtean 288 formakuntza programak eskaini genituen profesionalentzako prestakuntzaren aktibitateren baitan. 2000 profesionalek hartu zuten parte gure programetan, eta guztira 19.000 formakuntza ordu baino gehiago izan ziren. Profesional horiek eman diguten balorazioaren batazbestekoa 8 eta 38koa izan da. Lanbideren deialdien barruan 6 ikastaro eskaini genituen profesionaltasun ziurtagiriei lotutakoak. Programa horietan guztira 3.150 prestakuntza ordu eman genituen, eta 73 pertsonek hartu zuten parte. Bestalde, Elkarrekin programaren barruan, Gipuzkoako Foru Aldundiak Debagoieneko mankomunitatearen bitartez diruz lagundutako 3 ikastaro eman ziren. 505 orduko iraupena izan zuten guztira eta 31 pertsonak parte hartu zuten. Industria antolamenduaren esparruan hainbat gaietako ikastaro edizio berriak eskaini genituen. Adibidez, hornikuntza katearen, kudeaketa, lean manufacturing, kalitate ingenieritza eta abar. Proiektu zuzendaritzako master profesionalaren edizio berri bat eman zen, ziurtapen programa bat eta demand driven zerikusia duten ikastaroak ere bai. In-company formatuan ere 20 ikastaro eman ziren, eta online modalitateko ikastaroen aldeko apustua indartzen ere jarraitzen dugu. Nabarmendu nahi nuke baita Paraibarekin daukagun programa. Ingurumena, iraunkortasuna, energia eta industria antolakuntzaren inguruko prestakuntza lanbide heziketako irakasleentzat. Ingeniaritza mekanikoaren arloan 18 ikastaro hemen genituen Irekian eta 24 in-company formatuan. Aipatzekoa da Goierri eskolarekin eta Lortekekin lankidetzan soldadurako nazioarteko ingeniaritzako ikastaroa aurrera atera izana. Ikastaro horrek nazioartean homologatutako ziurtagiria lortzeko aukera ematen du eta 20 pertsona parte hartu zuten. Fabrikazio gehigarriko masterraren edizio berri bat ere eskaini zen. Elektronikaren eta energiaren arloan hainbat enpresetako profesionalak prestatzeko in-company ikastaro espezializatuak eman ziren. Hidrogenoaren teknologiaren unibertsitate arteko masterraren 3. edizioa ere ipini zen martxan. Petronor, Repsol taldea sustatuta eta 5 unibertsitateek abalatuta. IKTren taldean zibersegurtasuneko etengabeko prestakuntza masterra ematen jarraitu genuen, baita online formatuko hainbat mikrokredenzial ere. Enpresa eta erakunde askori ere formakuntza eskaini genien, marketing digitala, posizionamendua, datuen analizia, Power BI, zibersegurtasuna eta hainbat gaien inguruan. Espriren eskutik 40 jardunaldi antolatu genituen 1500 parte hartzaile baino gehiagorekin. 73 barnategi teknologiko ere eskaini genituen hainbat gaiari buruzkoak. Arlo horretan aipatzekoa da IA generatiboaren inguruko ikastaroek eduki zuten arrakasta. Eta baita ere, IKTko taldeak Bilbo ezkerraldeko enpresa digitala zentro berria kudeatzeko ardura lortu duela. Azkenik, ikasturtean zehar 24-25 eskaintzeko ikastaro berriak ere diseinatu genituen. Nabarmentzekoa da mikrokredentzialetan oinarritutako prestakuntza ibilbideen diseinua, bai proiektu kudeaketan, bai zibersegurtasunean ere. Eta fabrikazioa aurreratua eta jasangarritasunaren inguruko aditu ikastaroa. 23-24 ikasturtea oparoa izan zen, eta datorren ikasturtean ere erronka hauetan eta berrietan lanean jarraituko dugu.